León, ez dakit ongi irakurtzen alko dudan, eguzki honekin. Ba, mi esker etortze bati, ba, izugarrizko poza da inbertze jende ikustea, beraz, ba, mi esker, euskeraz egingo dut, ez nuen pentsatua, ba, zeizkuntzetan, euskeraz egin dut, beraz, ba, hoxe, bueno, gero prentxan agertuko da, norbaitek nahi badu, ba, olako afizioa baldin badu, errango dudanari. Nik egingo dut, ba, hoxe, irakurketa txiki bat, eta, ba, bizket, gaur egungo analisi politiko motz bat, bai? Espero dut motza egitea behintzat. Bueno, lehenik eta behin eskerrak eman nahi dizkizuet, baino ez esker protokolario bat, baizik eta eskerrak egin zenutenagatik. Zalantza daukatea inoiz eskerrak eman dizkizueten, bueno, ba, mila esker. Asamblada eta bilera luzeetan ilea zuritzen usteagatik, Iberdueroren aurkako sabotaiengatik, eguzki azpian egindako martxengatik, mila esker. Belaunaldi arras berezia zarete, agian ire belaunaldiko haunitz ez dira kontziente edo TikTokean daude, baina nik eskerrak eman nahi dizkizuet nire belaunaldiaren izenean. Zeren beti pentsatzen gabiltza zeinen gaizki gauden, baina okerrago egoten alginen. Zuen lanik gabe non egonen ginateke. Nolakoa izanen zen Euskal Herria. Zuei esker Tuterako kaleetan korrika ibili ziren ile luze hoiei esker, ni eta nire belaunaldia zertxobait hobe arnasten den Euskal Herria batean sortu da, naiz eta eukalipto gehiagi badiren, noski. Eta zuei esker, seguraski badago erreka garbiren bat gehiago Gipuzkoan. Eta itxaso azpian ondakin erradioaktibo gutxiago. Gladysen erailketa baino urte batzuk lehenago, aterazen, 2000 eta, hogei garren mendeko informe garrantzitsuenetakoa. Erromako klubaren azkundearen mugak, zeinak erraten duen, hola segituz gero kolapso batean sartuko garela mende honetan. Nik kasi osorik jan beharko dudan mende batean. 50 urte egiten dira aurten informe horretatik, eta zer da ikusi duguna 50 urte hauetan? Ba, bi gauza. Mugimendu ekologistak ez duela irabazi, eta mugimendu ekologistak arrazoi zuela. Informe horrek azkunde ekonomikoa berpentsatu behar dela erraten zuen. Eta kasu egin beharrean, ba, neoliberalismoa etorri zen hamarkada horietan, eta koloretako telebista. Beraz, hamster bat bere gurpilean bezala, ekonomia mantxotu beharrean egin duguna da azeleratu. Edo hori egin dugu behintzat orain arte. Zeren hori bukatzen hasi da, akitzen hasi da. Historiako ze puntotan gaude 2022an. Ba, ziurrenik gaude kapitalismo globalizatuaren bukaerako fasean. Titanikak hasi du izeberga jotzen proatik, brankatik. Topo egin dugu muga biofisikoekin, informean erraten zuten bezala. Eta horrek ekarriko ditu ezegonkortasun sozial eta ekonomikoak, krisiak, gatazkak, gerrak. Mende ontako hamarkada bakoitzean, izan dugu kolpe gogor bana. 2008ko krisia, 2019an pandemia global bat, 2022an Ukrainiako gerra, 2021an sartu gara dezinen. Krisi sozioekologiko bat, beraz. Ostiral honetan diario de notizia zen azalean erraten zen badatorrela 70. hamarkadakoa baina gogorragoa izanen den krisia. Baina larriena seguraski ez da hori, baizik eta ja ez dela egongo 80. hamarkada berririk. Osea, badatorrena da azken krisi luze eta sakon bat. Galdera interesgarria da, ea non egongo otegaren Gladysen 50. urte hurrenean. Batzuek erraten dute hauek, aipatutako hiru kolpe hauek direla arazo koiunturalak, pasajeroak. Eta egia da, makro arazo horiek badituztela kausa honitz. Baina ulertu behar duguna da gure herrialdeak direla erabat dependienteak. EAEko 10 elikagaietatik 9 dira kanpotik ekarriak. Osea, gure frigorifikoak dira erabat internazional. Eta orduen zer gertatzen da pandemia bat dagoenean? Edo gerra bat Errusiarekin? Bueno, gertatzen dena da, hasten dela faltatzen olioa supermerkatuetan, edo Volkswagenek itxi beharko duela urrengo hilabetean ez duelako superkonduktorerik. Produktu ekologikoak adibidez ez dira inbesteiko prezio nigoerarekin. Orduan badugu mix perfektua. Oso dependientea gara eta etorkizuna gero eta inestableago izanen da. COVID-a izan da bat, baina orain hasi da tximino baztanga. Ez dela baztangoa, ojo. Eta etorriko dira gehiago. Edo zute errekorrak. Nazioarteko konfliktibidadeak ere gora egin du. Izatez mundua ja hasi da berriz polarizatzen, Estatu Batuak eta Txina mutur banatan. Zeren errekurtsoak dira finituak, eta gainera ez daude airean, daude herrialde konkretu batzuetan, tarta dago batzuen etxean. Eta horri gehitu behar diogu klima.
aurten ez da egon udaberri. Noiz izan zen azkeneko negua. Sudafrikan berrikil dira 400 pertsona uolde batzuetan aldaketa klimatikoarekin lotuta. Hau ez da etorkizuneko kontu bat. Edo pentsa, Euskal Herrian gara 3 milioi pertsona. Bai dortengatik Afrikako adarrean badire 23 milioi gosete egoera larrian sartzeko puntuan. Kopurua bikoiztu eginda iaztik. Baina Sánchezi gustatzen zaio latxuletal punto. Gure sistema ekonomikoak eskaintzen ditu boioak iparraldean eta gosea hegoaldean. Eta gero gainera kexatzen gara onat etortzeaz. Galdera bat, bidasoan itotzen direnak ukraniarrak izango baziren ez ginateke eskandalizatuko. Banik uste dut bidasoan itotakoak ere Gladys direla. Amazonian soja landen kontra hiltzen dituzten hoiek ere Gladys direla. Edo aroztegian auzipetuak izanen diren hoiek ere Gladys direla. Eta guzti honek eskatzen du ez bakarrik aberastasuna berbanatzea, baizik eta aberastasuna zer den berpentsatzea. Kapitalismoa da azukre koskor bat, baina odolezko azukre koskor bat. Eta panorama komplikatu horren aurrean, bileretan eta manifestazioetan orduak emateak merezi du? Nire ustez merezi du. Zeren ni, adibidez, horretaz benefiziatu naiz, onura hori izan du. Nire aitak Egiako kaletan ezagutu zizuen, eta bertan ikasitakotik eta ilusio horrekin bukatu zuen baztango baserri batean. Horri esker, zuen aleginei, zuen teorizazio eta zuen borrokei esker, banik iratze artean eta txerrien atzetik horrika ibiltzeko zortea izan dut, haurtzaro eder batean, eta naturalekiko maitasunei, zuei esker. Zuei esker dutein batean, maitasun hori. Zuek landatutako aziei esker, 2018-tik pixkanaka hasi gara gazteok berri zaltxatzen. Zuen eguzki eta odolez bustitako lurrean, indarrez gatoz lore gazteak. Guk ere badugu Gladysetik zertxo bai. Mil esker bihotzez eta borrokan ikusiko dugu elkar.